Eta amaitzeko gure laugarren alarratza izango da, noski, udala herriaren zerbitzura jartzea, horaxe deitze diogu. Eta legealdiko plan honetan, bildu neurri guzti hauek gauzatu ahal izateko, esan dudan bezala udalak herriaren zerbitzura jardun behar du, eta batez ere elkarlanean eta herrigintzan, herritarrekin komunitatean lan egitea da gure asmoa, eta usurbildarrei kalitatezko zerbitzu publikoa eskaintzea da gure zeregin nagusia. Udal baliabideak balik eta modurik eraginkorrenean erabiliz. Udalaren berrantolaketa honetarako bideo horretan 9 neurri jaso ditugu. Erronka honi dagoeneko ekin diogu eta agortzenek esan duen moduan usurbildarrei kalitatezko zerbitzu publikoa eta eraginkorra eskaintzeko 2 lan ildo ditugu martxan. Lehenengoa, Usurbilgo udala administrazio elektroniko bihurtzea izango litzateke. Dagoeneko programa baten bidez, pertsona bat kontratatu dugu eta beharrezko ordainketak bideratuko dira langile honen bitartez. Gainera, herritarren harrerako zerbitzua ere sortu nahi dugu. Bigarrena, artxibo sistema berria martxan jarriko dugu, horretarako dagoeneko artxibo zaharraren diagnostikoa egina dago eta xahuketa lanekin ere hasia gaude. Hirugarrenez, udaletxea bera espazio fisikoa berritzeko asmoa daukagu. Espazioaren antolaketa berri bat diseinatzeko lana eskatuta daukagu eta bertatik eratorreko da inbertsio plan bat. Laugarrena, kalitatezko enplegu publikoak sortzea. Eta bosgarrena, udalaren behar berrietara egokituko den epe ertaineko giza baliabidetako estrategia bat lantzen dugu. Honekin lotuta ere zerrikusi hori du gobernantza ereduak eta gure ustez parte hartzean eta eredu demokratikoan sakontzen jarraitu nahi dugu. Izan ere, udal administrazioak irekia, gertukoa eta gardena izan behar dula uste dugu eta herritarrekin eta eragileekin modu partekatuan sortutakoa izan behar du. Eta beraz, guri dagokigu udalari horretarako testuinguru eta baldintza egokiak sortzea. Eta bide horretan gure ustez erronka handi bati heldu nahi diogu eta da auzoek udalean ahots propioz jardun behar dutela uste dugu eta udalak eta auzoen arteko harremana egonkortzeko moduak, bideak eta kanalak aztertu eta biekin batera eredu bat sortu, esan bezala ahots propioz jardun ahal izateko udaletxean beste bat neurrien artean. Ez dugu gehiago luzatu nahi, hor dakaztu eskuartean aldizkaria. Ikusi dezuen bezala, guretzako ambizio handiko plana daukagu eskuartean, eta ikusi dezuen bezala ere, gogoeta prozesu garrantzitsuak ere proposatzen ditugu ez. Agintaldi planaren dokumentua bere osotasunean ehundik gora proiektu hauek online ikusteko aukera ere izango da. Eskuartean dakazuen aldizkari horretaz aparte, webgune bat ere sortu dugu, hain zuzen ere webgune horretatik herritarrek ikusi ahal izateko zein den gure legealdiko planaren gauzatze maila. Izan ere, guk gardentasunez eta zintzotasunez jokatu nahi dugulako eta emandako hitza nolabait betetzen ari garen edo ez neurtu nahi dugu, neurgailu moduko bat guretzako eta neurgailu izateaz aparte presioa ez dut bukatuko webgune horrek erakutsiko duelako hemen esan dugun guztia ze fasetan gauden. Ez dakit erakutsi dugu, oainoz ez, uste amaitzean dagoela eta webgunearen izena abukatuta dago. Hoxe da dena, eta hasi bezala bukatu nahi dut. Nik esan nahi nuna da, bezala ezin dugula guztia garatu zuek gabez,
zuek gabe eta elkarlanerako gonbidapen bat eginez amaitu nahiko genukela. Diogun bezala gure herria eraikitzen jarraitu nahi dugulako elkarlanetik. Ziur nago batzutan izango ditugula gaizki ulertuak, haserreak, tentsioak eta desadostasunak, baina seguru nago ez direla izango gaindiezinak eta gure behintzat borondate osoa daukagu gaindiezinez bihurtzeko eta alde horretatik gure eskuak luzatuak dituzue. Eta norbaitek hitza hartu nahi badu,